lagunok ongietorri elkanotarrak deritzen programa ontara. Zergaitik ongietorri berezia gainera? Gaurkoan azkena delako, eta ni benetan urduri nago. Gaurkoan, badirudi ez daukagola partartzailerik, baina badaukagu ez zaion. Ni guztak hartuko dela, programa bukatu baino lehen. Etxu behar dutu, eta ni pozi nago. Gaur jakingo dugu nork emango duen munduari bira hori. Eta hori garantzitsua da. Triste ere bai, ane, gure azken programa galako, eta beti ere bukarak egisten direnean, tristura pikin gelditzen da, baina ez gara hemen egarrez hasiko, nik uste gaur egun alaia izan behar duela. Eta besterik gabe begiratu beharko dugu, etorri diren gure finalistak, edo ez diren etorri. Deituko ditugu, nire aldean behintzat, nirekin gau hontan arratsaldotan izango dugu, galdakaotik helduta, Izaskun Munduate! Izaskun, ongi etorri. Izaskunen gainera, jadanik, umetxoakin heldu zaigu. Ia, Joseba Arrizabalaga. Gabon. Ongi etorri. Jarraitzen dugu. Aritza Etxeberria. Baina bizitzaz. Eta azkena, ziurazki esagutzen duzu jadanik ere bai, Ainara Etxeberria. Eizo politen. Ongi etorri. Ederki ba, orain Jon, zure txaka. Santutxu aldetik datoz bigarren familiko partaideak, galdakokoei aurre egiteko prest, eta gogoratu dezagun nortzuk biren, esan dezagun alde batetik, hortxe daukagula, Einau Etxebarri. Talde honetako bigarren partaidea, Aritz Etxebarri. Aritza. Eurekin batera, hirugarren partaidea, Orzuri Etxebarri izango da. Orzuri. Eta bukatzeko laugarren partaidea, Urko Etxebarri. Urko. Eta momentuz horixe da dena? Nola dena, esan barra daukagu, gaurkoan daukagula publiko majua, eta ez dakit hortik zaratzen zundudan, eta hortik ere animoa behar ditugu, beraz, txalo batekin hasiko gara. Hori da. Publikoa aurkeztua. Gure partaitzaileak ere Jon, jadanik ezaguna dira, eta gaurko erronka zein den? Gaurkoan egin dugu orokorki ia nork dakien gehien munduko geografia, historia, hizkuntza, txamponak denetarik jakin behar dute gaurkoak, ez da? Zengo dira gizon edo emakume kompletua. Hori da, hori pretenditzen dugu behintzat. Hala eta guztiz ere, eta hasi baino lehen nik uste alditxo bat egingo dugula, eta hori bai, hemendik gutxira, etorriko gara berriro, bakizu finala jokuan ez gero aldegin, orain txegatoz berriro. Eta orain bai, bete-betean sartuko gara jokuan. Hala eta guztiz ere aldez aurretik esan behar dut niri gaur opari txiki bat egin diatela. Ez da netzako benetan harrigarria izan da, bagizu guztiok errealzale amorratuan izela, baina hemen etorri zait Aritza Galdakao aldetik, Bitor Alkiza lagun artearen aletikeko txaparekin, eta besterik ez bada ere hain detaile polita aukita gero eta arrasateko lagunak asarretu ingo badira ere, programa honetan zehar, hementxe eukiko dut txapak jarrita. Hori da detaila. Txalo bai honentzat, ez da? Eta Aritzanentzat, noski. Eta Aritzanentzat, bai. Erki ba. Jonek jadanik amuletoa badauka, eta gure parte hartzaile galdetuko dugu amuletorik ekarri duzuen, zuek amuletorik bai? Eta zuek amuletorik ere? Semialabak. Semialabak, bai. Erki, amuletoak ez da, baina taktik aldetik dintzat, hobeto hasi dira galdakokoak, erregaluekin etorri dira, eta zu, zer? Zerrez? Jamoiren daitxita zer. Jamoiren daitxita, bai. Bueno, puntuak sortzen egiten hasiko gara bai. Bai. Eta hortarako lehen esan dizuegun azteko erronka presentatu da aurkeztu behar dizuegu. Zer den, jakitea ea nor dakien gehien denetarik. Hau da munduko hiriburuak, mendikateak, ibaiak, hizkuntzak, txanpoiak denetarik izango da. Personaiak ere bai. Eta horretarako bi lagun dauzkagu hemen, eta bi lagun horiek besterik gabe gure artera ekarriko ditu, alde batetik, eta Santutxuko familiarekin Koldo daukagu, eta... Eta bestalde, Galdakaoko familiarekin hortxe daukagu Eseri eta Joseba, eta etorri gure artera zuere, Joseba.
Musitxo bat edo, Bai? Nola ez duzu horik emango? Konta iguzu pixka nola prestatu zuen azkenengo proba hau da, liburuetan begiratu hor ikasi eta ikasi, ala dana txupota zuen aurretik ere. Ba, bueno, nire jakintasun handia da, baina, bueno, Hala, zare, errepasatu egin duzu pixka bat, Zute da Bilbotarra izango. Ez, iruñekoa nahi. Eta zu? Bani koldoren berri banekian, aspaldiko oso jakintxoa zala eta arekin lehiatu nahian edo. Ba, horrela xetorri naiz. Gusto barduan, lehiakide gustosa ezkegu. Biziko dugu orduan zer gertatzen den gero euren artean. Orain hasi garra daukagu hori da. Eta izizkutuarekin, bai? Erki. Bago azara, eta zuekin hasiko gara galdakako familiaekin jarri zazuet kaskoak harinari. Jokoa jadanik denok ezagutzen duzue, jakin behar dena da itzizkutua zertan datzan eusein hitza den zenbat eta personak gehiagok asmatu itzizkutu hori, hainbat eta kilometro gehiago poltsikoratuko dituzte. Esan ezin direla formulak errepikatu ez da hitz importanteak ere ez, aditzak agian bai. Ederki, kaskoa jarrita daude eta zure lehenengo hitza, gezurra. Bai? 1000 kilometro, asmatzen badu berak, eta gero 1000. Aurrera bat, denbora orain azten da, 45 segundu. Nik orain esango banizu hemendik petroleo irtetzen dala, uze izango litzateke. Petroleo, lurra. Nik esango banizu hemen daukadala txori bat, hau zer da? Eskua erakutsi. Hemen euria idala esango banizu, hau zer da? Erakutsi. Kale irten nahi dut eta amak ez dituzten, zer asmatu behar dut kalea irtetzeko baimena emateko? Aitzaki bat. Edo antzeko zeo zer? Gezurra. Ederki horrela! Pertsona batek esaten dizuen gauza bat ez dela egia, hori zer da? Esaten dizu. Ederki aurrera! Bukatzen ira denbora harin. Ederki, 2000 kilometro galdeka horan! Eta ia, zaletu eta pixka bat hemen. 2000 kilometro beraz, momentuz galdakako familiarentzat. Eta ikusiko dugu zer moduz hasten zareten zuen. Sorte hon, jarri kaskoak mesedez, belarrietan, begiratu arutza gure Mikel dagoen tokira, saludatu. Hori da, eta nik bien bitartean, zuri esango dizut zure lehenengo hitza, mozorroa. Bai? Ia ba, zemuz moldatzen zaren, bai? Denbora martxan jartzen dugu. A ber, ilautenietan kalera irtetzeko erabiltzen da. Disfraza? Bai, mozorro, segi. Ni jantzita egongo banitz, ez dakit, soldau baten itxurarekin edo txanagorritxoren itxurarekin. Bai, segi. Mortadelok egiten da askotan. Zer, gezurrak esan? Ez, mortadelo. Konta benagin? Ez, baina gauza bat beti. Hori bai. Hori bai. Karetak jarri daitezke, paiazoena, lehoiena. Zorroa. Bai. Bai, hori xe, Horixe bera, 4000 kilometro gelditzen direla hemen, gure familia honekin, eta ez zuen txanda berriz. Gure txanda, ikusi ez zuen 2000 kilometro hora doazela jadanik, jarri zazue kaskoak, eta zuen bigarren hitza prest. Hitz izkutua. Ui, arraza. Bai? Beia. Denbora, orain. Hain dela gutxi atxagak idatzitako liburu baten titularen hasiera. Animalia baten memoriak. Bai. Aurrera. Baserrietan asko egoten dira eta esnea ematen dute. Behiek. Ederki, haupa. Esnea ateratzen zaie. Ezin da, errepikatu egin duzuen formula, esnea ematen dute, baina 2000 kilometroki, 2000 orokorrean. Ondo. Eta berriz gure txanda da, honazkero mugimendu guztia mekanizatuta dauzkatzue, jarri kaskoak, begiratu arutza, eta beia ez da izango gure hitza, bai ordea, xagua. Eta ia zer moduz moldatzen zaren, bale? Pero eta segundu guztira. Hormetako zulo txikietan bizi da. Arratia, xagua. Bai horixe, ben gainaut. Mickey Mouse bat da. Xagua. Ederki aritz. Gaztaia jaten dute, Xagua. Bai horixe. Pertsonak ere bai, Eza dira, txikitxoak, guztana daukate, agina handiak, belarria handiak. Estoak. Kurrak. Ez, txikiagoak oraindik. Hamsterrak, xaguak. Bai. Hori bai, hau da.
ibili dira hor. Bai, horixe. 8.000 eta 4.000. 8.000 eta 4.000 bikoiztu egin dituzue parekoak, eta horre esan nahi du hasiera benetan hona eman dietela. Agurra emango dio gure lagunei? Bai, horixe, neurria handi batean gaina koldori eskerre izan da hasiera hori, beraz, momentu zorionak, eta gero ikusiko gara berriro, bai. Orain arte. Bueno, oraingo froga klasiko bada gure programan, ezta? Bai, horixe, proba veteranoa, nik uste etxean danak onazkero zain egongo direla. Bai. Zera ziurtatzea falta zaigu bakarrikia norekin hasiko garen, lehen zurekin hasi gara. Bai, zurekin, Jon. Orain beraz Santutxo aldera joko dugu, eta gogoratu besterik gabe, iragarki bat ikusiko dugula hor. Begiak ondo zabaldu, belarriak ere bai, badezpadan, begiratu, eta gerokoak. Jaun Andreok, egunon! Surrealista xamarra ere bai gure gonko lehenengo... Ikusigun iragarkeri politxena izan dela, Bai, bitxiena bintzat bai, eta raroena. Oain, beste kontu bat izango da zer iragartzen zuten asmatzea. Bai, panik. Eta hori momentu Santutxukoen lana izango da. Gero, horatu errebotea egon daitekela. Eta, a ber, zer... Tabakoa. Tabakoa. Horretu ikusi bat, tabakoa iragartzen zutela inbeste gauza ikusita gero. Horreti tabakoa agertzen delako. Golfeko makillak edo, indioak. Tabakoa zan, bai, tabakoa! Esaten nuen inauti zuratzeko. Bai, beste 2.000 kilometro beraz, markagailura igoko direnak. Eta oraingoan Galdakaoko familiarentzat izango da iragarki hori, eta zuek adi badakizu errebotea dagoela era, bai? Aurrera ba. Minutu falta dira, ez! Prima! Eta txangaldian egizuen nik esan bezala, arraioa! Horrela ez! Blokeoa! Ez, kalani atorna! Kalani atorna! Bai? Indara bizikoa dau, indara aldaketaren amarroa egin behar da, eta horrela aurreratu etxaiaren alorrean, ea babutile egin da. Kalani! Entzun baliteke hausi izatea zure karrerako une garrantzitsuena eta... Ea ba, Kalani, gogor! Eutxi gogor! Ea ba! Bakoitzak bana, tira ba, azkar, animo, gurea data, gogor! Hiru zortzi bost! Hiru zortzi lau! Bainolako zalantza hori Kalami lagunaren bizitza osoan gertatutako eskenari bitxiena izan da hori. Bai. Eman inazuzuko hemen gidoiak izatea hori. Ba, lehoke bat ere gaizki. Gero hitz egiten ari denak ez besteak aurreraka pauso bat eman, eta gero guztia bizkarrean ikusi. Erki, bueno, guk lontakariak esan beharrean hauek erantzuna ematen bai gute igual hobeto, eta? Opa, laguno, zerren iragarkia dela uste duzue? Zako, oso zi, baina horri moeta bat ez dela pinta baten eta... Zehaztu pixka bat gehiago. Zehaztu, pixkat. Urarekin ez da joaten. Noa junda. Baina... Baita junda, eta han zer egin duela. Joan da komunera. Komunera, jundala. Baz, duzte komunera joan denik. Zerren iragarkia da hori? Fotokopiadora. Fotokopiak! Fotokopiak ziren. Horregatik, horriak pizkak gehiago zehaztu bezala, fotokopia bialdu du, eta geran etorri da bakoitzarentzako kopia batekin, bai. Tira, ba, zu, primeran ari zaete, ez da? Ia hemen erdi togatuta ibili naiz, baina primeran, 12.000 kilometro, Santutxuko familiarentzat. Eta ez pentsa hor geldituko danik,
4.000 galdakatzeko entzat, eta txalo bat ere bai. Baina txaloa... Oraindik ere, inolako duda barik badago errekuperatzeko tartea, eta lehenbailen hasi hori bai. Gero bukaran emozio pixka tokitzeko besterik ez bada. Puntu honetara iritsita, gure pertsonaia famatua gonbidatzen dugu gurartera, atzeko bideo horretan, eta gaur pertsonai benetan bitxia izango da. Hartu pizarrak mesedez, bai batzuk eta bai beste, kola galdera berdina izango da guztientzat, eta guk Bilbo aldean lehengo gunean Juan Sebastian Elkano aurkitu genuen, gezurra badirudi ere. Zuek zer asmatu beharko duzue gero? Ia Juan Sebastian Elkano bitxi horren azpian, ze pertsonaia izkutatzen den. Baina momentuz gozatu ezazue, Elkanok Bilbon egindako aldrebeskeria guzti hauekin. Ez pentsa berpiztu naizenik, ez ikaratu. Baina nire jarraitzailei hainbat historia kontatzera etorri naiz. Hainbeste ur eta itxaso korritu ondoren, Sevillara bueltatzea erabaki genuen da kostaldetik etorri beharrian dena portuguzez josita zegoen eta itxazabaletik bueltatzea erabaki genuen. 155 egun ia urik eta jakiri gabe eman ondoren, Kabo Berde aldu ginen, eta gauza harrigarri batez konturatu ginen. Mendealdetik sortaldera etorrita, hau da, lurraren errotazio zentzuaren kontra etorrita, egun beteko aldea zegoela gure liburuen eta han zegoen egunaren artean. Beraz, egun bete galduta genduen, eta alderantziz sortaldetik mendebaldera joan da, gauza bera eginez, baina alderantziz, egunura berreskuratu genezakela. Gauza bitxia, bai? Baina, bueno, ena izain zuzen kontu horiek kontatzera etorri. Zuek nahastea baino, jakin beharko dezutena da nor naizen ni. Publikoan isilik, baten batek antzeman du nor den, baina publikoan isilik gure lehiakideen lana da eta pertsonaia hori nor den asmatzea. Beraz, Einautek ez da konsultarik ere egin, bere kabuz hortxea bil, ni ez da novela bat idazten zertan da bilen. Nik aldako aldera jungo naizia zerre... Erki, ni me geldituko naiz, Einautekin, nia, ze izenburu jarri duzu zure novelari. Bueno. Zenburu polita, Bai, nizu salduko ez zula, zer horrekin, Bai? Eurek badakite, baina ez dakite izena. Badakiten... Nor den? Nondi dabilen gauza, baina ez dakite izena. Ia goratzen duten, nitu erditxo utziko diegu, han Mikelek esoten ditu luzatortzeko. Gu hemen formal, gure tokian, Bai, erki. Gu bakitzu, ordena jarraitzen ditugula hor goikoak, hor gure regidorak, eta gu hemen agintutako batzu gara, beneta esan da. Mikel horre biltzenak edo. Venga, basaten digute izen bat behar degula. Badakitzu zer zandabilen eta hori? Baidatzi, zerbait muntan dabilen, da gero ikusiko du jauntzat ematen dugun. 2000 kilometro daude jokuan, jarri zazu zerta dedikatzen den, edo zen mundutan sartuta dagoen, eta gero guk ikusiko dugu. Beraz, erne goian ere badezpadan, eta orain bai, bukatzen dezun bezain laizter, buelta emango diogu bi pizarrei. Honek, marrazki eta guzti egin duenek eskutatzen, ez muestutxo bat haindik, horiek idazten ari dira. Idazti. Eta orain bai, buelta eman. Bertsolaria, Sebastian Lizaso. Eta zuk berriz, Nacho de Felipe, marrazki eta guzti. Erantzuna bideoan daukagu, hain guztiko dugun norkia. Bai, guazen bideoaren bila lehenik eta behin. Eta ia nor den, pertsonaia hori. Egia esan da, ni enauzue Elkano. Oskorriko kantaria baizik, Nacho de Felipe. Argi dago, bai, altza, pankarta, nola kolotagarik. Argi dago, gaur, Santutxukoak ondo prestatuta korri direla, beste 2000 kilometro igo dira zuen markailura, eta bitxikeria bezala Izaskun eta konpainia, kontatu besterik ez, hasieran Sebastian Lizasoen bila joan ginela. Bitxikeria bat besterik ez da, baina Sebastianek ezin zuen, zita honetan parte hartu, eta azkenean Nacho ekarri genuen gurartera. Beste 2000 kilometro bera, Santutxu aldera, eta nik uste egin duzuena baino txalo sendoago bat egiteko. Eta ezin jokatu hemen kontuak geroz eta argiago daudela, baina ala eta guztiz ere badago oraindik astia eta badaude aukerak, markai horri buelta emateko.
Printzipioz, bai batzuk eta bai besteak hazi pentsatzen nor aterako dezuen mai erora jokatzera, bai? Eta zuek hori pentsatzen dezuen bitartean, Anek eta biok aspaldiko lagun batzuk saludatu behar ditugu, ez da, ne? Bai, eta benetan gustora gainera. Akordatzen zeate gure programa hontan familia asko izan direla, eta horietako batzuk gaurkoan gurekin egotea nahi izan dute, eta aurkeztera nijoa. Hemen da hasiko naiz, hemen eskerraldera jungo naiz. Eta akordatzen zeate adibidez, Irura aldetik nola etorri zen famili majua eta alkatesa eta guzti. Akordatzen zaite? Ba, hemen dagoz. Eurezian Gurrutxaga familia Irurakoak. Hauek Irurakoak, bai. Kaixo, ongi etorri. Kaixo. Zer moduz joan, onda? Primeran. Gustora? Hemen lasaitasun handia egin da. Zuen bizitzatan zerbait aldatu da Elkanotarrak programa hontara etorri zinetenetik? Ez. Bat ere. Famatuan itzan da, handik famatua zeite. Ikerri barra duko gainera jonen patxara, lasaitasuna eta felizitatea handila dara, ez? Bai. Handila. Kistana. Bueno, eta ez nahi dezini, inbidia pixka bat izan duzu. Hombre, inbidia pixka bat, baina. Ezin izan aurrea pasata hemen gaude. Baina ondo pasatu genuen elkarrekin, ez da, danok? Bai. Barra batzuk eta nintzen da. Bueno, ba, emango dugu txalo handi bat Irurako familia honi. Horrak guaz orain. Ermu aldean, Aizpuru familia izan genuen, eta gurekin daukagu, Imanol, bai, ez? Bai. Kaixo. Zer, ondo zu ere? Bai, ni edertu hemen. Zu bakarrik etorri zara, akorratzen naiz, etorri zinela amakin, anaiakin, eta nor gehiago etorri zara? Lengusu batekin. Eta etxean gelitu dira gaurkoan. Bai, ezin ez, eta nik bakarrik etorri behar. Zu gainera akorratzen naiz, zenbait programatan parte hartu izan zenitela gurea baino lehenago, ezta? Ni bai. Eta, gustora? Bai. Asko ikasten naiz gainera. Hombre, aldena. Zer da gehien gustatzen zaizuna, hola, etebera etortzen zaren bakoitzian? Ba, kamera, montaje guztien rolloa. Guztia, zer denago, ezta? Bai. Erki ba, txeko igorantziak eman, eta txalo bat bera entzatere bai! Donosti aldetik Arroyo familia etorri zen, hemen Ainhoa daukagu, Gabon, arratsaldeon. Kaixo. Zer moduz, ondo? Oso ondo. Lehen komentatu didazu, ez idazuk aldera asko egin lotxa ematen dit, eta gezurra dirudi hainbeste programatara etorri eta gero? Hainbeste? Bueno, bitan. Bai. Nahiko hasti izan lotxak entzeko? Ez. Zakit, eski horra momentuan. Aizpakin eta lagunek etorri zinean. Eta zen izan dira etorri orain, ikasten dira eta lagunarekin. Eta gustora. Oso ondo, bai. Eta zu komenta duzu, nork uste duz irabaziko duela gaurkoan? Santutxuko uste dute. Santutxuko, zer da, eta publikoagatik? Aizu, baina... Bai, bat izu itxura hobeago. Baina ez desanimatu, Haue, keba. Erki, baina entzatere txalo handi bat. Eta... laizar ikusiko dugu, Jon aldean zein famili dagoen, baina hala eta guzti gogoratu behar ditu beste zenbait famili ez direla etorri eta gustatuko litzi dutela hemen izatea, ezin izan dut etorri. Alde batetik izan dira, Bergarako Barrena familia, Iparragirre familia Antzulakoa, Carrillo familia Santutxukoa, Kaixo, eta Abril familia Berakoa. Denoi txalo bat eta musu handi bat. Ba, nik ere baduzkat hemen lagun batzuk, leku pixkat izten badiazu, Esate baterako, hemetxa daude, pankarta eta guzti Orioko gure laguna, Kaixo, Carmele? Kaixo, Gabon. Hau zer dala eta hemen Santutxuko pankartarekin, bueno, eta... Bueno, engantxatu igo eta, baina ez laguna garako, Laguna zeatelako. Haizu, zepena, ezta, semifinalaino iritsi zinaten, eta gaur ematen alduela inbidia pixka bat, hau ekorri guztia, eta... Bai, hobe horremen pankartarekin egotia baino, ezta? Bai, baina, bueno. Ikuste Fernando ere etorri dela zuekin, familiko gozgarren partaidea iaia, ezta? Ba, benetan, ni eskerre gurekin hemen egoteatik, eta lester ikusiko da berriro, bale? Gure lagunak gogoratzen jarraitzen dugu, eta hemen Imanol Galarraga, ezta? Imanolekin batera gainera, taldean berarekin ondako beste bilagun. Eta zer moduz, orduanik, ondo bizi zarete edo? Bai, lasai, hor baino lasaiago. Ondoski baiet. Ere gunean karakolioekin hor gora, zuk izan genituen, eta zer, orduanik jandezugula karakolio plater goxo bat ura azteko, ero? Ez, eguarritan turroi asko, baino karakolio... Karakolioa ikusi ez, ezta? Ja, ez. Erki, ba, benetan, Imanol, mi esker gaur hemen egoteatik gurekin, ondo segi, eta laizter ikusiko gara berriz, bai? Zuen aldamenean, alde batetik bere garaian konkursatzen egondako lagun bat, eta beste behin gainera hauekin etorri zinean, karakolioa jatera gainera,
Eta, azte modu bizi gara, Mertxe? Ba, oso, ondo, Ondo, familia ere hemen daukazu, senarra, semeak ere bai, eta Ander nundago, ba? Bai. Ander, zer moduz, berari ere, zer moduz bizi gara, ba? Ondo. Ondo? Bai. Donosti aldean eta denak berdin jarraitzen du, zer? Ba, bai. Bai, eta zu ondo bizitzera orduan. Bai. Pena pixka bat bai gaur hor behian ez egotia, ala ia esan ez zu behi inporta. Ez, baina orduan animatzea etorri zera, ezta? Bai. Nortu gira hasiko dute, Ander, santutxukek ala galdakokuek? Santutxukek, erki, ba ikusiko dugu, behintzat momentuz oso ondo dijoaz. Eta bukatzeko, hemen gurekin beste familia bat daukagu, laugarren familia, alde honetan eseri dugun laugarren familia, eta hemen familiko burua edo nagusia edo... Kaixo, Koldo? Zer moduz izia, osintxu aldian? Oso ondo. Oso ondo? Restaurantia eta dena ondo? Martxan. Bai. Guk euki genuen bere garaian aukera, zure arrainak probatzeko, eta benetan esan behar dugu ondo prestatzen dituzula, Eskalestriza astuta, erregalatu aldiozu semeren bati eskalestriza ortengo honetan, edo... Ez. Hauek dian handi semerak. Bai, horrekin nintzeko, eta zure bai, ez da, zure ere pasatu zaitu adina, eskero. Bere egunean ez genekien eta astu egin genduen, baina bere garaian Logroñez taldeko atezaina izan zen besteak beste, eta ni Junkalentako galderatxo bat daukat, Junkal. Atezaino bian hor, Alberto ala aita. Alberto. Alberto, ba. Ba, ikusi ez du, gaur egun alabek ez dutela aitzen gan gehiagi konfiatzen, Ez dakipa. Ez dakizu ba. Bueno, ba, benetan, bai zuei eta bai gainontzeko guztiei eskerrik asko gaur hemen gurekin egoteagatik, Leister ikusiko gara berriz. Eta hanek egin duen bezala, nik beste familia batzuk ere gogoratu nahi ditut, gaur arrazoi ezberdinak medio ezin izan dira hemen gurekin egon, baina bezarka bero bat Ortiz familiari, Arana familiari eta Donostiako Atorra Sagasti familiari. Nik uste guztiek ere txalo bero bat merezi dutela, eta horixe. Ederki Baionek egin ditu aurkezpena jadanik, eta oraingoan falta zaiguna da etenketa edo publizitateko mozketa hori egin baino lehenago, hautatzean nork jokatuko duen mailerora. Orduan jungo naiz Galdakaoko familia hontara, eta galdetuko dizuet, milioiaren galdera hain zuzen, nor aukeratuko duzue maileroran jokatzeko. Orzuri. Orzuri? Orzuri, bat, horren ez da Orzuri. Eta, zuek nor? Eta, eniaut zuek pentsatu aldezuen horratera. Bai. Ainara. Ainara. Beti Ainara. Nesken arteko lehia izango da beraz gure gaurko maileroa. Eta horixe bera, programaren puntu honetara iritsita eta astero egin izan dugun bezala, etenaldi txiki bat maila prestatzeko, eta berehala iruzpalau iragarki ikusita gero, hementxe gongo gara bueltan. Hemen gaude, iragarkietatik bueltan eta maileroa prez daukagu Orzuri eta Ainararen zat. Zertan datzan, badakizuen minutu batetan, gauzak ikutu eta gero gogoratu zer ikutu duten. 5 gauza dira eta zenbat eta gauza gehiago asmatu, hainbat eta kilometro gehiago lortuko dituztela. Erraza da eta daianik ezaguna ere bai, beraz, hasiko gara. Erki, minutua martxan, oraintxe bertan jarriko dugu, eta lehenengo tresna edo gauza, hortxe daukazu eskuartean, 12 segundu inguru. Argi dauka Ainarak. Zurik ere bai, dirudienez, gero jungo horatzen gauza bakoitza. Guazen bigarrenarekin, eta hortxe daukazu eskuartean. Zabalduta eta ere. Zabaldu daiteke. Izan daiteken hori. Eta eskuarekin keinu bat egiten dute, horrek esan nahi du, 3. tresnarekin joango garela edo pasako garela. Eta honek ere, hori da, txanantzekoa dauka. Bihatzarekin egiten didate keinu bat, horrek esan nahi du, 4. hasi behar garela, hortxe daukazu eskuartea. Hori argi dago, ezta? Eta 5. txanda, jungo goratzen gero, aurretik ikutu dituzuenak. Denpora maitzear. Eta dirudienez, oraintxe bukatu da minutua. Beraz, nik besterik gabe, kaskoak jarriko dizkiot Orzuriri. Eta Ainarari eskatuko diogu, hitzak esaten hasteko. Orzurik musika jadanik badauka, eta Orzuria zenbat gauza goratzen dituzun. Lehenengoa izan da, ez dakit trompeta bat moduan edo? Trompeta bat moduan, lehenengoa.
Ez. Zuk esan goratzen dituzunak, a ber. Filmina? Filmina, bai, ari, eskutak bai. Hori gezurreko atxaskalak edo? Bale, dik, haupa. Hirugarrena uste dut, umea... Esan? Lehenengoa komuneko eskobia. Oso ondo, venga. Eta bigarrena... Besterik gauza ditu. Hor umetik hasi zara baten, eta ia, segi. Umeek mokoa dekotenean... Bai, bale. Eta bosgarrena jatzetu. Ia, ez batzuzu, trompeta txoriz, etakoan. Trompeta ez. Ez sartzeko, baina... Igual ez duzu segurtzen, baina... Eta uneko ez dut bai ez autoko izula. Ia, Inara, zer sartzeko erabiltzen da, ez eguzu, zeo zer. Sartzeko baina... Bai, baina zer, ez eguzu, ez zeo zer behar dugu. Irinaz... Irinaz sartzeko pastelak egiteko? Ez duzu gontzat emango, gero ikusiko duzu zer den, bale? Lau lortu ditu, eta txalo bat emango du Ainara. Hori, gara! Eta ber? Horzuri, Ainarak lau asmatu ditu, iazuk zenbat goratzen dituzun. Komuneko eskobila bat. Bat. Ataskal postizoak. Bi. Diapositiba batzuk. Hiru. Uno kanpokoa. Bai. Gero kornete antzeko bat, olan plastikozko kornete bat tapa batekin. Baina Ainarakin gertatu zaigun bezala, ia esaten diguzun zertarako erabiltzen den, hau da, zer sartzen da kornet horren barruan. Erabilpen badauka. Hala bai, plastikozko kornete bat da, baina badauka bere... Zer uste zer sartzen da hor barruan, zertarako erabiltzen. Bai, helaua jartzeko, edo? Hori ezin dizuten zateman, guazen bestearekin, ia beste bat airea sartzeko, baitatik. Nun? Ipurdaitik. Ipurdaitik? Ez urretatik, sentitzen dut. Hala eta guztiz ere beste 3.000 puntu, joango dira Santutxo aldera, eta horrek ere txalo bat merezi du. Horain kendu mesedez. Hau, umeen mokuak kontrolatzeko, hau da, izera sartzeko bai, baina sudurretik. Eta, esan dezagun, etxean daudenak ere behar bada harrituta egongo dira tresnanekin, eta hau, azken boladan egindako inventu bat omen da, ondartzara, erretzaileak ondartzara joaten direnean, hautsontzi bezala erabiltzeko, hau da, ondartzako hautsoltzia omen da, ero da. Gero zigarroak hartu, eta tik-tik lehenengo horri itzali, eta gero barrura botatzen dira. Gero, ondartza txukun eta garbi duzteko. 17.000, 8.000, eta txalo bat, eta jarraitzen jokatuko dugu. Erki. 17.000 kilometro alde baten beraz, 8.000 bestean, eta guk jokuan jarraitzen dugu. Orain honetan eta oker espanabil inauten txanda izango da, ezta? Beraz, etorri zaitezuna, hemen bi sobre, bakoitzaren barruan 6 daude, eta zuk aukeratu bietariko bat, hori xederak. Badakizu letrak eta gaintzeko zer pufo horiek ezin direla egin, beraz, urbildu zaitez mesedez horra, eta alik eta garbien, eta beti ere hor asaltzen zaizun ordena jarraituz, egin itzazu marrazkiak, bai? Zema kilometro jokuan? Minutu bat izango duzu guztira, 3.000 kilometro jokuan, eta denpora bat, 2 eta 3 oraintxe bertan azten da. Hori da, animatu da. Elizea. Palmera. Kokoa. Ostoa. Abioia. Pirata. Bai, horixe, bai, bigarrena. Irratia, walkitalki. Walkitalkia, 3. ber. Horria. Marra. Laukia. Leuna. Planoa. Billete. Dirua. Dirua bankua. Bileta tarjeta sartzeko baku. Hori da. Elefantea. Trompa. Ulea. Ura. Mamut. Mamuta, hori bai. Lau. Anka. Maia. Etxea. Horreoa. Eta ia, segarren lotzen dugun. Balea, tuna... misila, zelan da? Obus ez, bestea. Ia. Torpedoa, ez? Zepelina. Baina, tira, beretan lan dotorea egin duen jautek. Erki, mutil. 5 asmatu dituzue, beraz, marka galanta izan da. Zuentana, Joseba, oraingoan zu izango zara marrazlari, hemen zure sobrea, badakizu horria prestatu behar duzula eta aurrera. Eta zuek argi, 3.000 kilometro horiek garrantzitsuak dirata, Ia, gutxienez 5 eta 6 ere asmatzen ditugu, bai. Tira, Joseba, zabaldu, behiratu itzazu hitzak, ondo, prestatu dena. Bueno, bota eta bota.
Gogoratu hitzak beti ordenan jarraitu behar direla, eta orain bai, 1, 2 eta 3. Aupa! Kaskue. Kaskoa, motorren kaskoa. Ilargira, zerura, ilargia. Astronauta. Astronauta, hori bai, venga, bigarrena. Trompeta, Atza bat. Altavoza, ze altavoz klase? megafono. Venga, hirugarrena. Demorazko erlojua. Hori da, venga, laugarrena. Euskia. Armierma bat. Antzerako ez. Venga. Karabajue. Karabajue. Hor zer egin dizue. Karmarroa. Ia, bosgarrena lortzen dugun, Joseba. Ai. Lau izan dira txalo bat ere bai Josebaren zat. Erki. Beno. Ba, bai Inautek eta bai Josebak. Ondo egin dute, bai, eta gaina zein ondo konpontzen dira euren partaidekin, ezta? Ni batzutan, nola ulertuko duten gehien baten joten marrazin zen, zelako imaginazioa. Harin eta ezagutza dituzu euren marrazko formak. Eta lastima izan da, segundu bat gehiago egonezkero jokuan iglua ere asmatu dute, baina lau hitzetan gelditu gara, 5 lortu dituzu ez zuek, 3.000 kilometro beraz, Santutxuken markagailura, 20.000 eta 8.000 momentuz. Eta, isili zabeta aspaldian, Isili! Erki! Oraingoan, publizitatera ere bueltatuko gara, baina gure publizitatera ezagutzen duzu jadanik jokua, 2.000 kilometro daude hor posibilitatea lortzeko 2.000 kilometro jokuan, eta zueken hasiko gara, zuek ere adi errebotea egon daiteketa. Ikus dezagun. Kanotarrak. Gortan esan berra daukagu gure lankide honek iragarki politiak aukeratu dituela, baina zailak ere bai haizu zen. Eta galdera, zeren iragarkia da hori? Hor pista bat eman dizue hor lako egiten, baina bezik ez, lako salata bat, baina ez da bezik. Eta hor frigorifikoa duk uste zen, baina zerrek edan? Azkenean zuk ezango zu? Tira, hemen daude pentsako, seguro zalantzan euskatela, baina erabakiak hartu da dira. Erresa. Ez dela erresa, elektrogailuak, elektromestikoak. Tarresa dala, eta ez dala errebotea. Tarrasa. Zeman bizkarra neri. Horre, hauek ere zalantza ederra dauzkate, baina inaut. Edateko zerbait da, uste dugu, eta uste dugu esnea dela. Esnea. Ba, sentitzen dut, edatekoa da. Garagardoa! Ez galdetu neri, zela demontrez egin duten iragarki hori, garagardoa, anunciatzeko. Ba, Galdakako familiarentzat iragarkia saia izan baldin bada, berrezatu zaitezte zuek. Gogoratu hori bai, oraingoan puntuak desagertu egin zaizkigula hola airean, beraz ez ditu inok eramango 2.000 kilometroiek, orain aukera berri bat dator baina, eta aukera hori oraintxe bertan hasten da hor atzekaldean.
Gaur rumore honekin gaude eta pistatxo bat, ez da zerbezari buruzko iragarkia. Horbiaz honekin etorri zen. Bai, ez da, pixka laguntzeko, ero... Ia zer esaten diguten, 2000 kilometro jokuan... Eta arrebatzea egon daiteke, eh? Lehenengo aukera Santutxuko lagunentzat, eta oraindik ez dauzkate gauzak bat ere garbi, ala bai, inau? Ez, garbi ez, baina argindarra, edo argindarra aurrezteko kanpaina bat. Argindarra aurrezteko kanpaina, bai, horixe, bai! Bai! Diferentzia berra, argindarra edo argindarra aurrezteko kanpaina. Baina... Erki, bai inautek eta bai bere lagunek asmatu eta azkenean borobildu dute erantzun hori, 22.000 kilometro zuentzat eta 8.000 Galdakabaldean. Okerrezpanabil eta kontuako lapote porrontuan atea eta oraindik ere badukazue aukeraren bat. Baina bete-betean eman barrituzue gelditzen diren puntu guztiak. Eta hori, oraintxe bertan hasita gainera. Izan ere, urrengo proba bere alaxe hasiko dane. Betiko galdera, zer ari dira ekoizten? Fabrikazio prozesu bat irakusten dugu eta bertan gure parte hartzaileek jakin behar dute zer fabrikatzen den bertan. Hori da galdera, berai pizarra bat ematen diegu eta zuei aukera ere etxetik ere jokatzeko. Hartu beraz pizarra horiek eta zer hasiko gara, besterik gabe? Aurrera, bagoaz. Ederki. Zer, zuri finalean bai. Azkene lortu duzu, Ia, zur eta bibili. Urrengo irudiotan ikusiko duzuena artisautza lanutza da. Hor duzue Alfonso, gure artista plastilina moldatzen. Aurretik, molde bat izan dugu, baina ezin da dena erakutsi. Bigarren produktua ikusiko dugu, ondo nahastu eta moldera. Kontuz. Leku aldatze hau arriskutsua izan daiteke. Orain berotu behar dugu. Beraz, labe klasiko baina indartzu batean sartu. Atara jakina. Artelana bada ere sopletea behar dugu. Beste labe batean sartu alizateko prestatuko dugu orain. Baina labe hau ez da ez etxean eduki dezakezun horretarikoa, Azken ikutuak falta dira, baina sorte hon. Sorte hon, opa dizue gure lagun horrek, eta guk ere sorte hona opa dizuegu bai beharko duzu eta hor zerrekoizten ari ziren asmatzeko. Eta 2000 kilometroie poltsiko aratzeko? Bai. Horrengoan ere denak eztabaidatzen. Eta Batipat Galdakaoko familiaren zat asko dago jokuan erantzun honetan. Ia zin ibiltzen zareten. Aldea murrizten azten zareten. Kuriosatu pixka bat, ia zari diren edo. Zilak, baneska, zer idatzi behar duzu, pizarra horretan? Zuek prest? Zuek ere bai, prest? Eta etxean badakizu zer den? Etxeko lagunok? Idazle senarekin etorri zaigu gaur reinautona, hor Dabil, J. Fuego... Imaginatzen eta novelaren bigarren kapitula izango da. Lehen hasi zaigu, hemen segiten du dotore, eman bueltak pizarrari mesedez. Agin artifizial protesiak. Eta agin postizoak. Ba, erantzuna bideoan daukagu eta ikusi ezagun zer ari diren ekoizten. Ia zer ekoizten ari ziren. Behartuen bai gure lagun horrek olako milegerroren bat edo. Biak zuzen eta biak lortu dute 2000 kilometroiek, beraz, txalo handi bat eta jokatzen jarraituko du. Hori da bai. Programaren une honetara iritsita, badakizue guztiok galderak egiten hasten garela han eta biok. Gaur ere horixe egingo dugu, baina galdera benetan espezialak ekarri ditugu gainera. Bai, gaurkoan elkanotarrak saio honen bukaera da, eta orduan elkanori buruzko galderak egin ditugu. Horre bila J. Fuego ekipoko guztiak galdera bilatzen ez da. A ber, planteatu egingo ditugu pizka bat. Zenbat behi eraman zituen bere bidaian elkano garitz?
Zazpi. Zazpi, eta egia da, ez pentsa adarra jotu nabienik. Baina hori ez da izango galdera. Guk beste adarra dazkagu hemen, nondik hasiko gara. Ba, lehenenke atara sobroiek eta esan nian. Horretan ez da, eta nire hasiko nahi. Hori baderituzku. Ia, gaur sobreak aukeratzen edertu zaitza, hau, bigarrena. Lehenengoa zuretzat orduan, geroko. Eta behiei buruz ez dut uste hitz egingo duni, baina bai beste 10 gai hauei buruz. Gogoratu guztiek ere Elkanorekin zerikusia daukatela. Noren agindupean hasi zuen Juan Sebastian Elkano bere bidairik ospetsuena, edo bere bidai famatua? Espedizioko burua Magallanes. Ez, Carlos Bosgarrenaren agindupean zeudela. Magallanesen agindupean, bai, baina, ondo, etorri dira, Biaritz, noiz eta nondik irten zen espedizioa? Sevillatik eta gero Sanlukarretik. Osa, Sevillatik Guadalquivirretik eta gero Sanlukarretik urten ziren. Eta noiz? Sevillatik abuztuaren 10ean eta Sanlukarren irailaren 20ean. Eta urtea behar du ere? Urtea 1519an. Astelenean. Ikaragarria! Hirugarrena. Elkano Magallanesen aginduetara Andaluziatik irten zen momentuan untzi bateko maestrea zen. Zein zen untzi hori? Concepción. Bai, argi eta garbi, bai, 3-3. Laugarrena. Bidaianen ondorioz, Elkanok eta bere untzikideek teoria ospetsu bat indartu zuten, konfirmatu zuten. Ze teoria? Munduaren borobiltasuna, edo? Bai da, mundua borobila da, eta... Aizo! Behar bada behin denpora daukagu galdera pixka zailagoak egiteko, ez dakinik, hauek kapazak dira marrak asmatzeko. Inaut? Bosgarrenarekin abertzen moduz moldatzen zaren. Juan Sebastian Elkanok sari handia jaso zituen. Sari horien artean, Espainiako erregeak justiziarekin zeukan zor bat barkatu zion. Ba aldakizu zein zen zor hori? Saboiako merkatari batzuekin, Saboiako merkatari batzuei bere untzia entregatu ziren diru baten truke. Eta ezin izan zuen diru hori ordaindu eta itxasuntzia Saboiatarren esku gelditu zen. Eta hori galera zita zegoen. Eka! Markatu, baina ni harrituten hau. Harritutenako, ia. Liburuen arabera zein urtetan, galdezea lotxa ematen dit, liburuen arabera zein urtetan jaio zen gure getariar famatua? Liburuen arabera 3 urte daude. Bai. Ba nik bat behar dut. Nik bi esango dizkizu. A ber, bota. Bata dio 1987an, 32 urterekin irten zelako, baina beste liburu batzu diote, 50 urterekin hil zelako, eta 26an hil zelako, 1976 ere fetxa. 1987an irtiko dugu. Aizo, hauek seri hartu zuten Elkanori buruz ikasi garra zukatela, Ni harrituta nago, zelan ikasi ez duen dena, nik uste gure liburu berdinak erabili ikustela. Ia, segida ez dagoen galderak egiten, Hortzuri, 7. Zer egiten dute Getarian Elkanoren omenez ospatzen den jaian? Desembarko bat, abuztuaren 6an bajatzen dira, desembarko egiten dute, Lehi Zaragoza, baletxera... Oso ondo! Zortzigarrena, aipaturiko jai hau 3 ataletan bereizten da. Euretariko baten, atal baten, Elkano dotore jantzita agertzen da 5 neska ederrekin zaldi gurdi baten gainean. Ze adierazten duten neska hoiek? Dira 5 kontinente ezberdinetako neskak. Bai, Kontxo, ikaragarria, beratzi! Elkanok! Eta bere untzikideek bildurra handia zieten herri bateko itxasgizonei. Bai, portugesei. Bai. Bai, eta 10. Zergatik izendatzen dute kapitain Elkano 1521 urtean, ez dakit zutarako aipatu den urtea, zela zuk esango zenuen eta. Zergatik? Bueno, Magallanes. Haben teoria asko daude. Magallanes hil egin zen, 1521an. Bai? Ez dakit zutarako aipatu den urtea, zela zuk esango zenuen eta. Zergatik? Bueno, Magallanes. Haben teoria asko daude. Magallanes hil egin zen, 1521an. Bai?
Bai, eta amargarrena, zergatik izendatzen dute Kapitain Elkano 1521 urtean, ez dakit zetarako aipatu den urtea, zela zuk esango zenuen eta. Zergatik? Bueno, Magallanes. Haben teoria asko daude. Hori da. Aritza. Ea, munduari buelta eman ondoren zein untzirekin lehorreratu zen? Victoria. Victoria, oso ondo! Poliki. Ea, badakigun Magallanesen espedizioan, 5 untzi eta 275 gizonekin irten zela. Heldu, untzi bakarra heldu zen, baina Elkanorekin batera zenbat gizonek lortu zuten lehorreratzea? 18 heldu ziren Elkanorekin. Oso ondo! 18 Elkano! Mikel, klase polita, Mateo eskolan ari gara, historiako klase baten edo. Tira ba, segi ingo. Jarraitzen dugu, ia, bidaiaren ondoren, jasotako sarien artean Espainiako erregeak armarria eman zion, bertan munduaren irudiaren azpian esaldi famatu bat dagoelarik. Zer jartzen du armarri hortan? Circundistate me, bueno, primero que dio vuelta, voy a decir. Niri lehenengoa dira. Bai, izaten da primus, circundistate me, oso ondo, vale? Latineta dana. Latineko klaseak, primus, circundistate me. Badakigu Getarian, Elkanoen omenez jai bat ospatzen dutela, baina ba aldakigu zenbatero? 4 urtero, ez da? 4 urtero, oso ondo! Ez dute bat ere faiatu ere, Urrengo Elkanotarrak programan finala antolatzen dugunean, galderak izango dira, baina benetan, Elkanoen amasei abizenak, bere... Eta behiarena ez pentsa, Segi. Abuztuaren zein egunetan egiten da ospakizun hori? Jaiarena? Abuztuaren? 6an. 6an, edo? Bai, ederki! Zerekin erlazionatuko zenuke Timor hitza? Zer da Timor? Gazta txikito dela kalzak egite dituen timoak, Un Timor, Han lapurtu zizkioten edo... Hori baino horrexagoa. Oso horrexa. Bukatu da denbora esan zerbait. Han lapurtu zidela azkezaki. Ez, irla bat. Elkano kisitatutako irla baten izena. Ea, 9. bila. Eta? Hala? 9. Beranduago egin zuen espedizio baten 17 urteko euskaldun bat eraman zuen Morroi. Geroago gazte hau kartografo ezaguna bihurtu zen, baldakizu zein den kartografo ezaguna zena, euskalduna eta 17 urtekin untziratu zena? Urdaneta. Andres, Urdaneta, oso ondo! Beratzitik sortzea bat ere! Eta bagoaz, bukatzeko azkenengo galdera egitera. Noiz hil zen Juan Sebastián Elkano? 1526ko abuztuaren 6an. Oso ondo, txalo bat! Ederatzi erantzu zen! Aitortu beharra daukago ikaragarria izan dela. Gu galdera prestatzeakoan horra ginen, ez da zailak ez dira izango, zailegiak ez ditugu jarriko. Bai, hori pentsatzen genuen. Bai. Argi dago final ontara heltzeko familio hauek demostratu dutela programaz programa zein prestatuak dauden eta zein ondo prestatzen dituzten euren probak. Orain ikusiko dugu, ia nola moldatzen diren ninkana hontan. Hori da. Bien bitartean zera salduko dugu, hemen karta batzuk agertzen direla, karta normala, karta jokoan egiteko erabiltzen direnak, eta danak ere estalita daude. Beraz, zuen lana zera izango da. Horra hurbildu, karta bat aukeratu, eta gerokoak, bai? Pintxeta jarri Momentuz gainean. horixe. Aurreratu eta aukeratu bat, bai? Zuek nahi duzuena, bai? Eta zuek ere... Eta begiratu gabe, Bai, 10 lagun behar ditu alde honetan. Aurrera. Hemen, zu? Venga, pixka, tamiente pixka agertzeko, eserita daudenak, txalo egin dezatela. Joan etortzen, bai. Aki pentsatzen jazek karta aukeratuko duzun, zein edo kaitxura hona, zein ez. Eta nik bien bitartean. Eskerrik asko, Ainoa. Guk orduan 10 estaliko ditugu, zu hasiko zara. Eta hori bera, jun pasatzen, eta jun kartak aukeratzen, bai? Bat behintzat badaukagu, bigarrenaren martxan da, hirugarrena...
Eta gero, kartei buelta eman, eta bertan agertzen diren puntuak batuko ditugu. Eta ia ze taldek lortzen dituen puntu gehien, bai? Isili gelditu zaigu gure publikoa. Hori da, Milagro, zarata pixka bat. Tira, botza, beste, lau gelditu zezkigu oraindik okerrezan abil. Ea, suerte hona augeratzeakoan, Ari, bagoaz eta, 5.000 kilometro jokuan. Vale, zuei. Bat, bi, iru, lau, bost, 6, 7, 8, beratzi, eta horren bestez, 10garrena, beraz. Bagoaz. Ea, Jon, kontuka hasiko gara, eta ea nork gatzen dituen puntu gehiago. Hemen baraja bat daukagu, eta ingo duguna da, agertzen den zenbakia horrek balioko duela. Hasiko gara, hemen goian nik daukat, zango izutoren bertan, Jon, zenbat puntu dauzkaten. Hor, 6. Ba hemen, 11. Hasiera ona. Ea zuk. Eta nik, hasteko, hemen dauzkat beste 3 besterik ez. 3. Ba guk hemen dauzkagu. Surtirre eta jokatu ezkero. Adi, 7. 11. Guazen hemengo bigarrenarekin, eta bigarren honetan, erregea, hau bai, beste 12 puntu. Beste 12 puntu. 2 puntutxo. 2 puntutxo, erki. Bigarrenarekin, eta bigarren honetan, erregea, hau bai, beste 12 puntu. Beste 12 puntu. 2 puntutxo. 2 puntutxo, erki. Adi, 7. 11. Guazen hemengo bigarrenarekin, eta bigarren honetan, erregea, hau bai, beste 12 puntu. Beste 12 puntu. 2 puntutxo. 2 puntutxo, erki. Eta jokatu ezkero. Adi, 7. 11. Guazen hemengo bigarrenarekin, eta bigarren honetan, beraz, eta azkenarekin bukatzeko, beste errege bat, hau da, beste 12 puntu beraz. Ba, kasu honetan 5.000 kilometro zauden jokuan, guk 54 puntu batu ditugu, eta zuek, Jon? 73. Ba, 5.000 kilometro zuen zatea. Beste 5.000 kilometro. Ondo, gure programako azken atalea heldu gara. Aizu, Lutxe ikusten etorre pizarrarekin goratza bera, eta hor jartzen dit 76 puntu lortu dituzte lauek, eta ez 73. Bueno. Baina eta guztiz ere, emaitza ez da aldatzen, 76 eta 52, beraz 5.000 kilo. Eta 10.000 berriz zuek. Eta bai. Eta venga, alba. Bai, azteko ronka egin behar dugu orain, eta hasieran komentatu dizugu, gaurkoan ekarri ditugula ez bakarri parte hartzaile jakitunak, baizik eta azteko erronkako jakitunak. Hori da. Jakin behar dute denetatik. Ia, gogoratu adibidez, gauza galdetuko ditugu. Txampoiak, gaiztua zaren, txampoiak, hizkuntzak, hiriburuak, mendiak. Ibaiak. Ondo esan dut, handu eta? Bai, nik uste torti joango direla gauzak, ez da, eta kontuak. Eta gogoratuko ingo dugu, nortzuk etorri diren jokatzera? Galdakaotik, Joseba! Eta Santutxutik berriz, Koldo! Bueno, ezan berra daukagu, Joseba, oraingoan zuk irabazi barra daukazula bintzak galdakako ohorea eta guztua ondo gelditzeko. 6.000 kilometroik zuk eraman berriz. Bueno, saio txiki bat egingo dugu, alegin jaintzat. Hala teuztize, bakizu lehen, Koldo ona, ondo etorri ala, ondo plantatuta. Bagian. Zein da gare, Konpintxa eta orduan, ez? Bai, hoxe. Erki, beira, guztira hor, 24 txampon, mendi, bai, hiriburu eta barrekin osatutako zerrenda bat daukazuean. Hau da, 24 izen. Eta zuek aldamenean, guztien aldamenean idatzi beharko duzue, ze herrialderi dagozkion izen
txanpon, mendi edo ibai horiek. Hau da, zuek hemen zerrenda bat aurkituko duzue eta aldamenean beti herrialdea idatzi behar duzue. Esate baterako Baudalaitz ikusten baldin baduzue, Euskal Herria. Edo Nerbioi ikusten baduzue, Euskal Herria. Horrela, baina hor agertuko diren tokien izenekin, bai? Besterik ez da, ne? Ba ez, guk erantzunik ere ez dauzkagu, beraz, denokin jakingo dugu zer nola doan hori, bai? Bai, minutu terdi izango duzue guztira, beraz, urbildu mesedez zorrutza, eskalatu pixka bat, gero kendu zera, eta ai. Ia, ba... Minutu bat eta erdi, ez da? Minutu terdi eukiko duzue, eta minutu terdi hori martxan jarriko dugu zuek, trapu urdin hori kendu ez dain laizter. Ia, kendu mesedez trapua. Atzera bota, Joseba. Hori da, atzera bota, eta espera pixka bat itxoin. Ia. Badago. Eta ben bai, bat, bi eta hiru. Tantzeko hor, ba... Bai, ez utzi bat ere jarri gabe, bale? Dragma, Atlas, Berna, Kibut, Honolulu, eta deneti daukagu zerrenda horretanean, Bai, gainera, erantzun ez eusko zizaion. Ustez baiet. Hortzik uste dutugu biak lanean. Laugarrenean dijoa Koldo, eta bosgarrenean berriz, momentuz, Joseba. Minutu eta erdi daukate, minutu eta erdi. Tekur ezagun zein... Hor Lurmuturriria edertasmatu zue Ciudad del Cabo dela. Euskerara itzulita. Eta gainontzekoak nik uste nahiko argi daudela. Kontutan euki baita, kasu batzuetan, ez dakinik, ibai batzuk edo mendi batzuk, bi herrialdetan egoten direla, hor erdi banatuta, eta zuek kasu horretan baten izen eman ezkero nahikoa izango da. Eta gure publikoa kontuatzen zera, isilik, animatu gabe, zaratarik atera gabe... Venga! Denpora aldetik zemuz gaditza, Mikel? Eta falta zaigu? 20 segundu. 20 segundu, beraz, azkarribili. Zan barra daukagu lehen Jonek eta biok egin ditugula galdera hauek, 10 segundu, eta ez dugula inbestra asmatu ere. Ba, zuk ez. Nik ez. Zuk ez dakit baina nik ez. Bai, nik 20 lauak. 20 segundu, amaitu da denbora. Utzi mesedez errotuladoreak. Etorri mesedez nire algora, bai, Koldo? Bai. Ia, lehenik eta bain hemen naziko gara, eta gero horra pasako gara, bai. Zerrenda honetan lehenengo hitza dragma, eta dragma Greziako txampona da, zuko ederto jarri duzun bezala. Atlas mendia Marokon dagoela ere asmatu duzu, bitik bi. Berna, Suitzako hiria dela ere, bai, hirutik hiru. Kibutza, zuk Argelia jarri duzu, eta nik hemen Israel daukat. Israeleko zer batzuk dira, kojosen antzekoak, edo lan egiteko zer batzuk, ez? Honolulu, Hawaii, eta Hawaii estatu batuetan, hori ontzat emango dugu, ala ez. Honolulu, Hawaii, ala Honolulu estatu batuak. Hemen estatu batuak jartzen du. Ez egiten didate, eta beraz, ezin dugu ontzat eman, estatu batuetan dago kasu honetan, bai, herrialdea estatu batuak dira. Lurmuturriria Hego Afrikan dagoela ere asmatu duzu, beraz, momentuz bat, 2, 3 eta 4 horrekin, Lotxe Nepalen dagoela ere bai, 5, Bon Voyage, Frantziako hizkuntza dela ere bai, 6 beraz, Fernando Magallenez Argentinakoa zela, ba, nik uste, Aritz, esaiozu nungoa den, mesedez? Portugalekoa, hori bai. Ljubljana hemen Eslovenian dagoela jartzen dut, eta zuk Bosnian jarri duzu, beraz ezin dugu ontzat eman. Sucre, Ecuador daukat nik hemen idatzitatzen zuk, Bolivia idatzi duzu, beraz hori ezin dugu ontzat eman, eta Iguazu, Katara eta Argentinan dagoela, Argentina eta Brasilien artean asmatu duzu. Hain zuzen ere, nik hemen Argentina eta Brasil daukat. Zuk Brasil jarri duzu, beraz, ontzat emango dugu, eta George Washington estatu batuetako presidentea izan zela ere, bai, beraz. Grezia bat, Maroko 2, Suiza 3, Ego Afrika 4, Nepal 5, Frantzia 6, Iguazu Brasil 7, eta George Washington 8 erantzun zuzen eman ditu Koldo. Horki. Behin, ba, Josua, etor zaitezona, eta ikusi izango zure erantzunak, hasiko gara dragma, Grezia, ondo, Atlas, Argelia, ez, Marruekos edo Maroko dunken, erantzuna. Berna, Suiza, bai, Kibutz, Alemania, ez jauna, Kibutza, Israelen. Honolulu estatu batuak, oso ondo, Lurmuturriria, Ego Afrika, ondo asmatu zu, Lotxe Nepalen dago, Bon Voyage, Frantzian, esaten da, Fernando Magallanez, Portugaldarra, bai, hoxe, Ljubljana, uste torrela esaten dela, Kroatzia, eta ez, hemen dokagu, Ljubljana, Esloveniakoa, Eslovenian dagoela, Sucre, Ecuador, bai,
Iguazu, Argentina eta gainera Brasil ere bai, baina Argentina oso ondo. George Washington, Estatu Batuak, Ahar, Suiza, bai. Ulan Bator, Mongolia, bai. Venezuela, Simon Bolivar, Venezuela, bai. Eta Tiber, Italia, ondo. 14 erantzun zuzen, oso ondo, Joseba? Ba, erke! Joseba? Joseba, zuentzako lastima onazkeroten arabakita zegoela, ezta? Bueno, egia esan behar badet, ados jarri aurretik koldota biok eta hitza bete dugu primeran biok, Ondo, ba horren bestez, azken 6.000 kilometro horiek Galdakaoko familiarentzat izango dira, eta... Ane, nola alditu dira kontuak? Puntuazioak, Santutxikoek 29.000 kilometro botxiko bat dituzte, eta Galdakoak aldiz 17.000. Ederki, ia, pankarta hori... Ondo! Eta gure familiak azkenen aldiz agurtu baino lehen, besterik gabe. Zarete kexatuko, hori da afizi bakarri ez duena, Erki, bani, Galdakaoko familiaren... Bai, esaten ari nintzen, besterik gabe Joseba eta Koldo agurtu behar ditugula, lan txukuna egin dute biek ere, kasu honetan Josebak desiento beto. Gainera, jo nik beraz? Elkanotarrak programa hontan lagun asko sortu direla, eta nik uste bat emetik aurrera familien artean ere elkarrekin jungo dira nun baitea, Hala, espero duentzat, momentuz munduari bira matera, Santutxuko lagunak eta Koldo eta Joseba, hori bai, aulki, dotore, horietara, voltatuko dira lehen bailen, laiztara ongara berriro, gero arte, txalo bat eurentzat ere. Programa honetan horrela gara, txaloak eta... Hala! Familia honek egin ditu egin beharrekoak semifinal eta heldu ziren, final eta ere bai, ondo pasatu ezue? Zuen saria zein izango den, asteburu bat Estatu Espainoleko 4 izardun hotel batean Viajes Arabak emandakoa gaina zuentzat. Eta nola jongo zatea ditza? Ai, que bonita! Unai eta idatzi dira joanek ezagutzen dituzue, 3. bidean dago, ezta? Bai. Itaskun, badaukagu 3. umetxe bat, elkanotar bat hemen. Beraz, agian Bartzelona joango zarete. Bai, eta zer dara eta Bartzelona, ez oso ezagutzen asko. Gozatuko litzaizuk ez. Bai, nire nahiz baina oso polita da. Polita. Politatuko gara. Bai. Bueno, merezi duena da, hemen ikustea jentea majo etorri dela, ondo pasatu dutela, eta berriro txalo handi bat eurentzat. Gogoratzen dut! Gogoratzen dut, Elkanotarrak programa honetan irailean ekin geniola bideari, eta orduz geroztik beti ere kinielak egiten eta egiten ibili gara, ia nortzuk iritsiko ziren finalera, ia nortzuk izango ziren irabazleak, eta nik ez dakit zergatik, baina hauek kiniela eta mitza sartu ziren, ez da, ne? Bai, jatorra zideten, argiak, arinak, eta hor, irabazi dute. Eta gainera liburuak hartu eta, orduak sartu dituzte, hori garrantzitsu izaten da. Bueno, eta publikoa zorako publikoak hartu. Erakutxe, pankartari, erakutxe. Dudari gabe, Santutxu irabazle. Eta baita Algorta ere, ez da, Urko? Ezue, benetan, zorionak, aprobetsatu, viaje hori, 15 egun izango dira guztira. Beraz, 15 postal iritsiko dira bintzat espero dugu. Paritza, zuk mundua marna zabaldu elkano nun jaioztan, eta mirago ezin dituzet, zorionak, enial. Eta horixe bera, nik uste gure programa honetako azken txaloa, inolako dudabarik eurak merezi dutela, eta ondo gili. Jon, Elkanotarrak saioa bukatu zaigu. Gure partetik etxean jarraitu duten guztiei eskerrak eman behar diegu. Baita ere Elkanotarrak saio hau egiten laguntu diguten guztiei, erregidore, produzio, jente guztiari, ondo pasatu dugu eurekin eta guztu egon gara, ezta? Bai, eta Mikelek horrela egiten du, behar berak ez baina ez du hain ondo pasatu, gu beintza, bai, guk primeran. Ikusiko zaitu. Eta hanek esan duen bezala, mila esker etxean zain egon zareten guztiei. Eskerrak eman behar diegu, baita ere Elkanotarrak saio hau egiten laguntu diguten guztiei, erregidore, produzio, jente guztiari,
ondo pasatu du eurekin eta gustura egon gara, ezta? Bai, eta Mikelek horrela egiten du. Behar berak ez du hain ondo pasatu, gu behintzat, bai, guk primeran. Ikusiko zaitu.